Arratzaldeon Southamptonetik, gaurkoan San Mary's Stadiumetik ari gatzaizkizue Southampton eta Athletic izango ditugu nor baino nor. Marcelinok denboraldi aurreko azken bi partidak izango ditu asteburu honetan eta helburua sentsazio honekin bukatzea da. Gaurkoan aurkari benetan deserosoa izango dute aurrean lehoiek. Jasen Jutelek atean McCarthy izango du. Lauko lerroan Perot, Salisu, Bednarek eta Jan Baleri, Euskarri-lanetan Oriol Romeu eta Diallo. Eskerregala Jeneporentzat izango da, eskuina Stuart Armstrongentzat. Aurreri lanetan Ceylon eta Obafemi izango ditu Southamptoneko entrenatzaileak. Aurkian Livramento, Nathan Tella, Theo Walcott, Harry Lewis eta Olunfugua izango ditu Southamptonek. Atletikek bere partetik atean Agirrezabala izango du. Lauko lerroan eskerretik eskubira Lekue, Bibian, Núñez eta De Marcos. Euskarri-lanetan Besga eta Oyerzarraga. Esker Egala kapitainarentzat izango da Muniainentzat, eskuina Nico Williamsentzat, eta aurrerari lanetan golaren arduradun gaurkoan Raúl García eta Asier Villalibre izango ditu Marcelino García Toralek. Aulkian Ezkieta, Íñigo Martínez, Geray, Williams, Berenguer, Dani García, Sanzet, Valenciaga, Vencedor, Paredes, Nico Serrano eta Alex Petxarroman izango ditu entrenatzaile asturiarrak. Atletikek bosgarren lagunarteko partida izango du. Honako hau aurrekoetan bi garaipen eta bi porrot eskuratu ditu, alare sentsazioak geroz eta hobeak izaten ari dira denboraldi aurrean. Pixkanaka Marcelinoren zertzeladak ikusten ari dira talde zurigorrian. Entrenatzailea posik dago bere taldeak egin duen denboraldi aurrearekin, bere taldeak egin duen lanarekin, eta jokalarietako askok esan dute helburua argia dela, Europarako bidea hartu nahi dutela denboraldi honetan irudietan dituzuen mutilek. Orain irudietan Southamptoneko jokalariak ditugu, kapitain lanetan veterano bat dagoeneko Southamptonen urte mordoa daramatzan jokalari bat, Oriol Romeu, Barcelonaren arrubian hasitako jokalaria, euskarri benetan sendoa, alare taktiko eta teknikoki jokalari oso landua. Iruditan baita Iker Muniain, arazo fisikoekin ibili da txantreakoa, azkenean Ingalarterrarako bidea hartu ahal izan du Iker Muniainek, benetan garrantzitsua kapitaina berriro ere berdegunean ikustea. Hortxe dituzue gaurkoan berdez arituko diren gizonak, azken animoak elkarri emanez. Gaurkoan esan dugu partida zaila espero dugula. Talde biek datorren astean hasiko dute denboraldia, dagoeneko erritmoa hartua izango dute, beraz gaurkoan partida intentsoa espero dugu, erritmo bizikoa, eta aurrekoetan eman den irudiarekin oso desberdina izango dena. Gauzak argi geratu behar dira, dagoeneko froga gutxi egin beharko dira, datorren astean benetako sua hasiko da. Beraz gaurkoan eta batez ere biharko partidan gauzatxoak ikusi beharko lirateke berdegunean. Lehen baloia betza Southamptonek izango du. Hortxe dituzue belauniko 22 protagonistak, Black Lives Matter deritzon mugimenduaren adirazle. Txistua jo du epaileak, lehen baloia betza etxeko taldeak izango du Southamptonek. Luze jokatu dute Ingalaterrakoek. Nico Williamsek ukitu nahi zuen baloi hori. Hortxe duzue Williamson nahitan txikiana lanean. Salisuk sentzua jarri dio, atzera jokatu du McCarthyrekin. Southampton Ingalaterrako talde tipikoa da. Normalean luze jokatzen du, intentsitatea sartzen dion taldea da. Ingalaterran ikusi oiden horietakoa, alare Hansen Juntelen estiloa asko ikusten da. Talde honetan normalean arriskuak hartzen dituzten taldeak izaten du Hansen Juntelek. Southamptonekin ere hori ikusten da, ez dioten musin egiten pelota atzetik ateratzeari. Alare partidako fase desberdinetan Ingalaterrako estilori oso presente izaten dute, baloia luze jokatu aurrean aurrelari handiak dituzte. Ezaterako gaurkoan 14 zenbakiarekin ari den Obafemi,
Indar horretaz baliatzen dira bigarren lerrotik datozen jokalariekin jokatzeko. Eskerretik Jenepo kalitate ikaragarria duen jokalaria honako hau. Atzera jokatu du Mohamed Salisurekin, presioan Raul García, esker hegaletik alboko sakea izango du alde etxeko taldeak. Hortxe duzue Perot, atzera jokatu du Mohamed Salisurekin, Valladoliden aritutako atzelaria, gaztea oraindik ere. McCarthy, eskerrera jokatu du berri ere presioan Atletik, luze jokatu du Salisuko, ondo kokatua zegoen Unai Nuñez, zelai erdian Mikel Besga, gasteiztarrak baloia eskerre galera ireki du bertatik, sartuko da erasoan, Inigo Lekue, motzean jokatu du Iker Muniainekin, ongi Atletik presioan indartsu Southampton, atzetik landu beharko du Atletikek erasoko jokaldia. Hortxe dituzue Southamptoneko jokalariak, nola Atletikekoek baloia kontrolatzen dutenean askarriaten dira, presioan intentsitateaz ikusten da Hasenhüttelen taldea. Lerroak gora bidali ditu Marcelinoren taldeak. Ematen du motzean jokatuko duela Southamptonek. Salisu jarri du baloia jokoan ateko sakean, McCarthyrekin jokatu du. Taldea zabalik dauka Southamptonek presioan Raul García, orain bai McCarthyk luze jokatu duenean eskuina galera, Jan Valeriren kontrola ona da, kontuzonekin metroak aurretik baititu, luze joan zaio kontrola indartsu lurrera, Inigo Lekue. Berriro ere, eskerretik jolasean, deustuko atxelaria, denboraldi aurre guztia darama, eskerretik bertan ikusten du Marcelino García Toralek. Perot, presioan Nico Williams atzera jokatu behar izan du Salisurekin, honek berriro ere baloia atzeratu dio McCarthyri, eta hor esaten genuena, estiote musin egiten Southamptonekoek baloia atzetik ateratzeari arriskuak hartzen dituzte, gare gerora talde oso indartsua da, Ingalaterrako estilo hori daukana, ongi orain Julen Agirrezabala arriskua ukabilez urruntzen, atzetik arriskuak hartzen dituzte Southamptonekoek aurrera heltzen direnean baloia area barruan sartzea gustatzen zaie. Falta egon denean orain Southamptonen alde. Arasoren bat daukagu seinalearekin. Etenda daukagu irudia. Ea konpontzerik daukagun. Hortxe, dituzue gaurkoan Southampton eta Atletik bi talde amankomunean gauza asko amankomunean dituztenak. Zan beharra dago Atletikek hasieran Blackburn Rovers tarteko urdinez eta txuriz jokatzen zuela. Alare, gerora bidaia batean kamisetarik gabe geratu zen talde bilbotarra Southamptoneko kamisetak erosi zituzten, Bilboko banderaren koloreak zituztelako, hortik aurrera Atletikek zuri-gorriz jokatu izan du. Hori da amankomunetako gauza bat, bestetako bat da adibidez Letizier Southamptoneko idoloak eskuratu zuela One Club Men saria 2015 garren urtea Atletikek ematen duen sari hori. Ematen du orain arazo gehiago dauzkagula. Gogoratu oraindik hutsean ari garela, konpontzen ari gara seinalarekin daukagun arazoa. Espero dugu minutu gutxi barru arazoa konpondua izatea eta lasaitasun osoz partida ikusten jarraitu ahal izatea. Benetan partida polita espero baitugu gaurkoan.
Bueltan gara berriro ere parkatu seinalarekin. Arazoak izan ditugu. Orain espero dugu hemetik aurrera partida zuzenean eman ahal izatea 3 minutu eskas. Baina ez ditugu galdu. Hutsean jarraitzen dute talde biek ala biek. Ongi presioan orain Marcelino García Toralen mutilak eskuinetik alboko sakea izango du alde Oscar de Marcosek laguardiakoak. Mugimenduak nahi ditu de Marcosek, horra ari dira mugitzen, bai Besga, baita Raúl Garziarekin jokatu nahi izan du motxean. Oscar de Marcosek perotek baloia kanpora bidali duenean, metroak aurreatzen orain, berdez doazen mutilek. Zentzua aldatu nahi izan dio jokoari, Williamsek paseatzaio ongi, atera alare ongi moldatu da baloia urruntzerako orduan, Daniel Bibian, zelaierdian Dialo, metroak apurtu nahian, zelaierdiko marra pasa berri du, eskuinetik Valeri dijoa erasora. Motzean jokatu behar izan dute, erasoko jokaldia, baretu behar izan du Southamptonek, Stuart Armstrong, eskuinetik eskerrera baloia mugitzen. Eskerrean Perot aurkitu du, honek baloia aurrera pasan aitzion. Jenepori, alare, ongi, gantzaio gainera, iruditan duzuen gizona Oscar de Marcos. Ezker, egaletik dagoeneko baloia jokoan, jarri du Southamptonek, Mohamed Zaldizu, Perotekin jokatu du, presioan ongi, orain Marcelinoren taldea Raúl García, metroak aurreatzen presioan McCarthy, Oriol Romeurekin jokatu du, berri ere Mohamed Zaldizu, eskerrean Perot aurkitu du, presioan Nico Williams barrutik, Dialo baloioarekin, Oriol Romeu, jokoaren ekimena, erabat aldatu du Romeuk eskuinetik, ari dira jokatzen Valeri ere berriro ere, erasora aurrean Iker Muniain dauka, berriro ere Oriol Romeurekin jokatu du, orain ongi presioan Mikel Besga, indarra sartu nahi izan dio, zelaierdi horri, Marcelinok gaurkoan bertan, Mikel Besga jarri du metro asko egiten dituen jokalaria zelaia alderik alde askotan mugitzen duen horietakoa aurrean. Zelaierdi gogorra dauka Oriol Romeu eta Dialo bi jokalari sendo baitira horretarako indarra behar edo indarra izatea erabaki du Marcelinok. Gaurkoan titular lanetan Mikel Besga jarriz. Ezkerretik orain Atletikek alboko sakea izango duenean. Area barruan sartuko du baloia deustukoak, baloi horren bila, Asier Villalibre arriskua urrundu nahi izan du Southamptonek, baloia area barrura berriro ere lekuek, McCarthyk baloia eskatu egin du indartsu Southamptoneko atezaina. Ateratzeko da zegoenean Raúl García gurutzatu zaio, azkenean motzean jokatu du McCarthyk, Jan Valeri, baloia luze Obafemiriren bila, bere atea atzean utziz, area ertzetik irreten egin da Agirre Zabala, baloia lekutara bidali du atezain Gipuzkoarrak, metroak aurreratuko ditu Hasenhüttelen taldeak. Atzera jokatu du Jan Valerik, Beznarek, Eurokopatik bueltan dagoeneko atzelaria, puntuzonekin atzelari ona bai da, sendoa, gauzak zail izango dituzte gaurkoan Raúl Garziak eta Asier Villalibrek. Jan Valeri aurrean Inigo Lekue dauka, Munien ere laguntza handador, abiadurak justaldea gutxigatik ez da iritsi, Obafemi erdirak eta horretara arriskua urrundu behar izan du Oscar de Marcosek, kontu Southampton eroso ikusten ari baikara Salmerisen. Stuart Armstrong, barrurantz egin du Armstrongek. Atzera jokatu behar izan du Saldizurekin, ezkerrera jokatu Perotekin, honek motzean Jenepo aurkitu du kontusonekin. Ongi orain, Oscar de Marcos, laguardiakoak ezaten zuen Jenepo izan zela baloia aukitzen azkenean alboko sakea Southamptonen aldekoa izango da. Ongiari da, Hasenhüttelen taldea baloia mugitzen, alderik alde, eskerretik eskuinera mugitu nahi zuen, Oriol Romeuk, sentzua jarri nahi izan di orain, Oier Zarragak, eskerrean Inigo Lekue aurrera, pasea Iker Muniainentzat, Valeri aurreratu zaio, borrokan orain zelaierdian, baloia atzera jokatuko du Southamptonek, eskuinetik Stuart Armstrong, barrutik jokatu du Obafemirekin, lekua galduta orain
Unai Núñez falta egin dio Southamptoneko aurrelari indartsuari. Falta izango du Southamptonek alde. Hortxe duzue errepikapena. Jan Balerik atzean utzi du Inigo Lekue. Erdiraketa eta oso gutxigatik ez da iritsi Obafemi tokia hartu hasion Unai Núñezi. Ere ez da iritsi aurrelaria. Kontuz orain falta honekin horrelako jokaldietan arriskutsuak izaten baitira Ingalaterrako taldeak. Gaurkoan jaurtitzaile lanetan Armstrong izango duten normalean Ward-Prowse izate dute Southamptonekoek. Erdiraketa Salizuren errematea. Posizioa irabazia zion Unai Núñezi, ala ere ez dio ongi bidea eman baloi horri Mohamed Salizuk. Orain epailea jokalariren bat deitzen ari denean, norekin hitz egin nahi duen epaile honak Raúl García deitu du lasaitzeko. Esan dio naparrari partida hasi baino ez dela egin, oraindik ere minutu asko aurretik dituztela eta partida lasaia nahi duela. Badaki guztiok Raúl Garcíak nola bizitzen dituen partidak, oso jokalari desorosoa da aurkariarentzat. Hitz egitea eta protesta egitea ere gustatzen zaio naparrari. Abisua eman dio epaile jaunak. Jokoak jarraitzen du St. Mary's Stadiumean. Pelotek jarriko du baloia jokoan, atzera jokatu du Salizurekin. McCarthyrekin jokatu behar izan du presioan Raúl García bera. Luze jokatu du McCarthyk eskuina galera, buruzukitu du baloia Jan Balerik. Abantaia guztia Bibianek dauka, kontrolean ongi gasteiztarra. Azkenean baloia kanpora bidali behar izan du Daniel Bibianek. Hortxe ditzen duzue Ingalaterrako zelaietako berezitasunetako bat. Horkian dauden jokalariak hortxe daude armaian sartun da. Oso normala da Ingalaterran gauza politetakoa. Futbola jendearen gana hurbiltzen saiatzen dira Premier Leaguean. Liga desberdina da, ikusleak oso gustora egoten dira. Eta hortxe hor beste gauza adierazgarrietako bat. Horkian dauden jokalariak armaian sarturik daudela. Beterik St. Mary's Stadiuma, taldea ikusteko gogotsu jendea. Buruzongi orain Asier Villalibre borrokan Raúl García eta Salizu kontuz orain Asier Villalibre baloiera heltzekotan izan baita adi zegoen McCarthy. Arriskua urrundu du atesainak, adi zegoen Gernikakoa. Hortxe duzue berak ukitu du lehen baloia buruz. Gerora borroka egin dute Salizuk eta Raúl Garcíak atxera pasea dialog buruz. Gutxigatik ez da iritsi Gernikako Bufaloa. Ongi atletik, metroak aurreratu nahian. Iker Muniain falta egin dio Oriol Romeuk txantreako deabrutxoari. Hortxe duzue Bartzelonako arrobian hasitako jokalaria Parkamen eske. Herriore faltaren errepikapena ikusiko dugunean. Kontrolean estu asmatu Iker Muniainek. Gainera joan zaio Oriol Romeu. Atzetik baloia ukitu nahian orain Marcelinoren taldea. Oier Zarraga. Baloia aurreratu egin dio Raúl Garziari. Ongi jokatu honek Oskar de Marcosekin. Metroak aurretik dauzka lauardiakoak. Eskuinal Niko Williams dauka. Erdiratzea erabaki du aria barruan. Bakarrik sartuko da Iker Muniain. Burua altxatu du txantreakoak. Keinu egin du Iker Muniainek. Ongi defentsa lanetan orain Jan Baleri. Denpora izan du Iker Muniainek. Jaurtitzeko beta ere izan du naparrak. Ez du jaurtitzea erabaki. Gerora ongi moldatu da defentsa lanetan. Irudietan duzuen gizon hori Jan Baleri. Gaina hartu dio txantreakoari. Arriskua urrundu du Southamptonek. Jan Bednarek atzera jokatu Salizurekin. Eskerrean Perot dauka. Presioan orain Nico Williams. Berri Salizurekin jokatu Perotek. Geneporekin jokatu du, lehen ukituan atzen utzi nahi izan du Oskar de Marcos. Ongi orain aurreratzen Unai Núñez. Mikel Besga eskerretik Lekue dauka, berarekin jokatu du. Metroak aurretik dauzka deustukoak, aurrean Stuart Armstrong dauka orain.
Atzera jokatzea erabaki du Inigo Lekuek, pasea ez da honena izan, ala ere abantaia guztia Nuñezek zeukan. Nico Williams atzera jokatu du Bibianekin, Ierzarraga, Mikel Besga, baloia izan nahian orain Atletik, lehen minutuetan gusturago ikusi dugu Southampton, pixkanaka partidan sartzen ari da Marcelinoren taldea, eskergalera eusita orain, Asier Villalibre pasea atzera, Oierzarragarentzat, atzetik etorri eta dialog kenduna izan dio, baloia estu asmatu kontrolean, Oierzarragak ateko sakea adirazi du irudietan duzuen gizon horrek epaile jauna, hortxe duzue berriro ere errepikapena, atzera pasea, ona zen bigarren lerrotik area barrura, sartu nahi zuen, Oierzarragak kontrolean estu asmatu, epaiak adirazi du ateko sakea zela. Ongi Atletik, azken minutuetan, pixkanaka gustorago ikusten dugu Marcelino García Toralen taldea. Atzetik baloia, eskuinetik eskerrera mugitu nahian Jasen Juntelen taldea. Pero atzera jokatu du berriro ere Salisurekin, Oriol Romeu kapitainak dialo aurkitu du. Eskerregalean berriro ere, pero aurrean Nico Williams dauka. Metroak atzeratu beharko ditu Southamptonek, ongi presioan Atletik, antolaturik denpora guztian Marcelinoren taldea, hori da bere taldeen ezaugarrietako bat, normalean atzeko lerrori oso ongi antolaturik izaten duela, gerora kontrasoan askar irtena izaten dute Marcelinoren taldeek. Zertzeladak ikusi izan ditugu denboraldi aurrean pixkanaka entrenatzaileak eskatzen duena egiten hasi dira jokalariak. Gaurkoan izan dugu aurkari saia dutela aurrean, Ingalaterrako taldeak fisikoki oso indartsuak izaten dira. Gaurkoan entrenamenduetan landutakoa ikusteko froga gogorra izango dute Marcelinoren mutilek. Muniain, barrutik jokatu du Raul Garziarekin, pasea sakonean, Asier Villalibrentzat, ongi gurutzatu da Mohamed Salisu, McCarthyk arrisko hartu du, motzean jokatu du Jan Bednarekekin. Ongi landu du jokaldia orain, Atletikek toki gutxian, baloia sakonean, Asier Villalibrentzat arrisko aginaian, baloi toke gutxirekin, orain honetan ongi kokatua zegoen Southamptoneko defentsa. Hiruetan Jasen Jutel daukagunean, oso entrenatzaile ona, bere taldei zertzeladak ematen dizkienak, kontuz orain arriskua Atletiken area barruan, baitago jokos kanpoko posizioan zegoen Obafemi. Hemen ez dago lo hartzeri jaun Andreok, behin begiak itxita, kontrako atean gol aukera sortzen baita. Motzean jokatu du Daniel Bibianek, Herrere Gasteiztarra baloiarekin, eskuinera jokatu du Unai Nuñezekin. Eskuinera jokatu du honek Oskar de Marcosekin, lehen ukituan esto asmatu orain, Raul Garziak, Salisu, presioan ongi, orain berdez doazen mutilak baloia berreskuratu du Atletikek. Oskar de Marcos, Jenepok, gaina hartu dio de Marcosi. Ea nork lortzen duen baloiaren jabetza Atletiken aldekoa izango da alboko sakean. Motzean jokatu du Laguardiakoak, luze jokatu nahi izan du Oierzarrak, ez du ongi jo baloia, ongi baliatu da bere gorputzaz Raul García, seinen ongi jokatzen duen horrela Raul Garziak, faltarik ez diote aderasi baloia sakonean, sein loken bila, ongi oso adi orain, Unai Nuñez atzera jokatu du Julen Agirrezabalarekin, honek eskerretik hasi nahi du jokaldea, bertatik bakarrik baitago Inigo Lekue, motzean nahi zuen baloia Mikel Besgak, alare Lekuek atzera jokatzea erabaki du. Barrutik Zarraga motzean aurkitu du Iker Muniain, honek Besa aurkitu eskerretik erasorako bidean, Inigo Lekue berriro ere atzera jokatu du Besgarekin. Iker Muniain baloia oinetan izan nahian, jokoaren ekimen aldatu nahi zuen txantreakoak, motz geratu zaio pasea arriskoa hartzen orain. Perot, falta adierazi diote Raul Garziari eta begira euriari du Southamptonen. Horrek ez gintuzke harritu beharko normalena baita Ingalaterran euria egitea, Southamptonen normalean euria egiten du eta gaurkoan ere
horrela ari du St. Mary's Stadiumean. McCarthy iruditan taldekideak bildu ditu Southamptoneko entrenatzaileak. Jokatu du McCarthyk, baloia Southamptoneko zerura. Seilonkek ongi bikain geitsi du baloia Bularras, baloia sakonean Obafemirentzat, abantaila guztia Núñez dauka, ez du asmatu kontrolean eskerraldekoak. Kornerra izango du alde Southamptonek partidako lehena. Horra errepikapena, bikain kontrolean Seinlong, kalitate ikaragarria duen jokalaria, Obafemi bilatu nahi izan du sakonean, abantaila guztia Unai Núñezek zeukan, alare ez du asmatu baloia urruntzelako orduan, kornerra izango du alde Southamptonek. Stuart Armstrong jaurtitzaile lanetan, eskoziarrak eskuin beso altxa du estrategia jokaldia, baloia itxia doa, ukabi esindartxu oso Ausart, Julen, Agrezabala arriskua urruntzen. Lare aldaratzea Southamptonen aldekoa izango da, erasoan jarraituko du Jasen Juntelen taldeak. Ongi orain defentsalanetan, Atletikeko jokalariak falta egin diote Oier Zarragari. Falta taktikoa deritzen horietakoa, jokoa eten da St. Mary'sen. Hortxe duzue, Marcelino García Toral. Txotoa jarrita Asturiarra, ez dauka guztitzeko beldurrik Asturiarrak. Bitartean jokoak jarraitzen duenean, arriskoa urrundu Jan Bednarekek. Horren bila, Jenepo eta Mikel Besga ongi orain Gasteiztarra. Zentzua jarri nahian, Iker Muniain, txantreakoak pase aurrera Raul Garziarentzat. Ongi eman du bueltardian aparrak pase sakonean orain Villalibrerentzat, erdirak eta Asier Villalibre bertan ez daukan taldekiderik, alare erasoan jarraituko du Atletikek. Oscar de Marcos motzean jokatu du Nico Williamsekin, area barruan zen Nico Williams, ongi gurutzatu zaio Mohamed Salisu, motzean jokatu du honek Perodekin, presioan orain Atletikeko jokalariak ongi orain Oscar de Marcos. Ateko sakea izango du Southamptonek alde. Ongi orain Atletik, toki gutxian arriskua McCarthyren area barrura eraman nahian. Gerora behin baloia galduta, presioan oso askar Marcelinoren mutilak, hortxe duzue Raul Garziaren pasea. Erdirak eta egin du Asier Villalibrek, urruti zegoen Nico Williams. Alare ongi erasoko jokaldiak antolatzen Marcelinoren taldea, buruz Oier Zarraga, buruz baita Mikel Besga. Ere gorputza baliatu nahian Asier Villalibre, gain hartu dio Jan Bednarekek. Diallo, presioan Raul García, Perodekin jokatu du. Altxadu ezkerre galeko atxelariak, leturak aurreatu nahi zituen, baloia zuzenean Núñezi pasadio, bueltardian bikain orain Iker Muniain zentzua jarri nahian jokaldiari, barrutik Besga aurkitu du lekuek, berriro ere Mikel Besga, atzetik etorrita Obafemik baloia berreskotu duenean, kontuz kontrasoa arriskutsua izan daitek eta falta adierazi du epaileak zelai erdian. Obafemiri eginiko falta alegia hortxe duzue, atzetik etorrita baloia kendu dio Mikel Besgari. Gerora atzean utzi nahi zuen Oier Zarraga, falta egin dio bizkaitarrak. Oriol Romeo motzean jokatu Dialorekin. Jan Valeri, aurkariak atzean utziz, aurkari zeunguraturik zegoen. Eskuinegaleko atzelaria arriskoa urrundu nahi izan du Atletikek, erasoan jarraituko du Southamptonek. Eskuinetik orain Jenepo, kontuz jokalari honekin, area barruan sartuko da Jenepo. Bere gorputza lurrera bota du Inigo Lekueko, ongi defentsalanetan orain Deustukoa. Beste korner bat izango du alde etxeko taldeak. Ordu erdia betetzear dagoenean St. Mary's Stadiumetik, oraindik ere utzean gara Jaun Andreok. Berri bere jaurtitzaile lanetan Stuart Armstrong, eskoziarra. Eskuin besoa gora berriro ere, baloia ireki doa, Bednarek ez da iritsi errematera, aldaratze horren bila Oscar de Marcos. Beste korner bat izango du alde etxeko taldeak. Ja, 15. posizioan bukatu zuen Southamptonek Premier Ligan.
futbolean ongi jokatzen duen taldea da, alare golak egiteko ikaragarrizko zailtasunak ditu Southamptonek. Gero jarraituko dugu, hildo horretatik orain goazen kornerra ikustera. Armstrongen erdiraketa errematera, Shane Long, gaina hartu dio Atletikeko defentsari. Irlandarrak, alare bere burukada, gora joan da, hortxe duzu errepikapena. Ongi jarri du baloia, Stuart Armstrongek gaina hartu dio Oscar de Marcosi Shane Longek. Alare, Irlandarraren burukada, zuzenean kanpora joan da. Gure daten orain Atletikeko jokalariak jokoa etenda daukagu Southamptonen. Mikel Vesga medikoekin berdegunetik kanpora ematen du Atletikek 10 jokalarirekin aritu beharko duela minutu hauetan. Oscar de Marcos ongi kontrolean motzean jokatu du Raul Garziarekin, indartsu Diallo presioan sakonean jokatu nahi izan du Raul Garziak. Jokoa etenda berriro ere azterari hasi duen epaileak aurretiaz Diallok Raul Garziari eginiko falta adierazi du gizon horrek. Epaile jaunak. Irudiaren ondoan Mikel Vesga berriro ere berdeunera irteten ikusten ari garenean, berriro ere Atletik 11 jokalarirekin. Esaten ari ginen Southampton futbolean ongi jokatzen duen taldea dela, alare arazoak dauzkala golarekin, arazo horiek areatu egin daitezke. Dani Ingsek taldea utzi baitu. Uda honetan Aston Villarako bidea hartu du Dani Ingsek. Sekulako denboraldiak egin ditu Southamptonekin. Liverpoolen ere aritu izan zen urte batzuz. Arazoak izan zituen lesioekin berriro ere Southamptonerako bidea hartu zuen Dani Ingsek. Sekulako denboraldiak egin. Eta orain Aston Villak gozatuko du aurlari puska hori. Atletik erasoan ari denean baloia sakonean Nico Williamsentzat, aurrean Salisu dauka, zer egin dezakeen Williams anaietan txikienak, ematen du baloia alboko marratik joan zaioela. Ez dago guztiz konforme Nico Williams. Alare jokalditik oso gertu zegoen, marrazaina hortxe duzu errepikapena. Baloia irten eginda, marrazaina gertu zegoen, alboko sakea izango du alde Southamptonek. Buruz ongi orain Oscar de Marcos indartsu oso. Oriol Romeu baloia berreskatu du Iker Muniainek, sakonean pasea Asier Villalibrerentzat, indartsu gurutzatu da poloniarra Jan Bednarek, sakonean pasea Shane Longentzat, jokos kanpoko posizioan zegoen Irlandarra, hala ere oso adi zegoen berriro ere Julen Agirrezabala. Estio bat ere beldurrik ematen atean ustea, atesain ausarta da. Berriro ere hor erakutsi du estiola bat ere beldurrik berdegurera irteteari. Motzean jokatu du Daniel Vivianek, Oiarzarragarekin jokatu du Gasteiztarrak. Unai Nuñezek bideratuko duenean Atletiken eraso saiakera bat. Oscar de Marcos barrutik jokatu nahi izan du Raul Garziarekin, pixkanaka metroak aurreratu nahian Marcelinoren taldea. Oscar de Marcosek jarriko du baloia jokoan. Zarragarekin jokatu nahi zuen motzean, azkenean Mikel Vesgarekin jokatu du, gain hartu dio orain Oriol Romeu, ongi jokatu du Mikel Vesgak. Jokoaren ekimena aldatu nahi izan du Raul Garziak, ongi orain aparra eskerretik erasoan. Inigo Lekue sakonean, indartsu orain. Inigo Lekue kornerra behartu du deustukoak, Atletiken aldeko lehen kornerra izango da. Irunetan Stuart Armstrong, Atletikek motzean jokatu duenean Inigo Lekue, Iker Muniarekin jokatu burua gora txanterakoak erdiraketa oso luze. Bigarren zutoinean Raul Garzia zegoen. Pelotek baloia kornerrera desbideratu du. Hortxe zue, askar atera dute geldikako jokaldia Marcelinoren mutilek, adiz zegoen pero destu arriskorik hartu nahi eskerregaleko
atzelariak baloia zuzenean kornerrera desbideratu du. Dituzue, nor baino nor, Southamptoneko defentsak eta Atletikoko erasoko jokalariak. Iker Muniain, baloia lehen zutoinera, Mikel Vesgaren errematea eta gola egitea lortu du jokalari gasteiztarrak. Hortxe duzue, Atletikeko jokalarien postazuna gustora. Atletikeko jokalariak gaina hartu du lehen zutoinean, Mikel Vesgak, eta 33. minutuan bere taldea aurreratu du gasteiztarrak. Hortxe duzu errepikapena, baloia lehen zutoinera gaina hartu dio Mikel Vesgak Sheinlongi. Egia da, estaturaldetik handiagoa dela, txarto defendatua zegoen Mikel Vesga, alare baloi hori zare barrura bidali behar zen, eta gasteiztarrak 33. minutuan ez du parkatu. Salmeriz Stadiumean Southamptonek huts, Atletikek bat. Ongi orain Atletik estrategia jokaldiak baliatzen historikoki. Geldikako jokaldietan bikain moldatu izan den taldea da Atletik. Hortxe hor, beste adierazgarri bat, adierazle bat. Ongi Mikel Vesga indartxulen zutoinera sartzen, ez du parkatu gasteiztarrak. Sheinlonekin jarri dute Mikel Vesga. Handiagoa da, gasteiztarrak gain hartu dio benetan oso errez, eta lehen zutoinean ez du parkatu baloia sare barrura bidaltzeko. Ongi ari zen Southampton futbolan jokatzen, Atletik ere ongi ari zen, atesain biak alabiak nahiko lasai bizitzen ari ziren, baina 33. minutuan Atletikek partidako lehen gola egitea lortu du. Golegilea gasteiztarra Mikel Vesga. Konfiantza emango dio gol honek Marcelinoren taldeari. Ea nola eragiten dion Hasenhutelen Southamptoni. Otzean jokatu du Iker Muniainek. Mikel Vesga berrire zelai erdian jokoaren ekimena erabat aldatu nahi izan du. Eskuinean Nico Williams aurkitu du. Nico Williams eta Perot nor baino nor, Jenepo laguntzara atzera jokatu du De Marcosekin. Laguardiakoak baloia area barrura sartu duenean, arriskua urrundu du ala modu Southamptonek. Ongi orain Bibian presioan, baloia mantxo helduko zaio McCarthyri. Presarik gabe Alex McCarthy, Southamptoneko atezaina. Ez dauka taldekideen mugimendurik. Salisu nahi du baloia ezkerrean, taldekideak bildu ditu Alex McCarthyk. Luze jokatuko du Southamptoneko atezainak. Baloia Southamptoneko zerura. Sheinlong eta Núñez nor baino nor, erresartu dio gain orain eskerraldekoak Obafemi. Taukiz atera du Daniel Bibian, ongi jokatu Jan Valerirekin, erdiraketa Valerik, indartxu zijoan, baloi horren bila. Julen Agirrezabala, falta adirazi diote Obafemiri. Hortxe duzue atezaina minkeinun nabariekin. Taldekide singuraturik Julen Agirrezabala gaztea, Obafemi ere gerturatu zaio Juleni parkamenezke aurlaria. Ikus esagun berriro errepikapena Jan Valeriren erdiraketa indartxu irten da. Julen Agirrezabala, falta adirazi diote aurrelariari. Hortxe duzue erdiraketa. Gorputzaz baliatu da Obafemi. Falta adirazi diote aurrelariari. Honeko baloia jokoan da, luze jokatu du Atletikoko defentsak, indartxu oso orain Mohamed Salisu. Alboko sake izango du alde Atletikek, Oscar De Marcosek jarriko du baloia jokoan. Pixkanaka metroak irabazten Laguardiaka. Raul Garziarekin jokatu nahi izan du, honek sakonean aurkitu nahi zuen Williams, buruz berriro ere Raul Garzia bera. Kolpea hartu du Nico Williamsek, falta adirazi du epaileak. Bizkarraldean hartu du kolpea Williams anaietan txikienak, alare ez du inolako arazorik izango berdegunean jarraitzeko. Nico Williams buru altxadu, atzera jokatu du Zarragarekin, pasea barrutik
Iker Muniainen bila ez da gutxigatik heldu txantrako arriskua urrundu du Mohamed Salisu. Buruz orain ongi. Adi Núñez, baloia berreskuatu du Oriol Romeuk, pasea sakonean Obafemirentzat, Obafemi eta Núñez nor, baino nor. Ongi irabazi dio posizioa. Unai Núñezek, alare, jokos kanpoko posizioan zegoen Southamptoneko aurrelaria. Adi, Atletikeko atzeko lerro hori, egoera erabat kontrolpean. Momentura arte, Adi ari dira, bai Daniel Bibian, baita Unai Núñez ere. Mikel Vesga, joaren ekimena ezkerrera aldatu du Gasteiztarrak erasora. Dijoa orain, Inigo Lekoe, buru altxadu deztukoak barruantz egin du. Zarragarekin jokatu du, honek eskuinan De Marcos dauka, berarekin jokatu du lehen ukituan Oscar De Marcosen erdirak eta saiakera, baloi hori estertengo. Marrazainak adirazi du baloia irten da zegoela, kornerra izango du alde Marcelinoren taldeak. Gola eta gero aurrera pausutxoa eman du Atletikek, kosta egiten zaio Atletik ateratzea Southamptoni. Atzeen aldiaren aurretik beste bat egitea lortzen duen Atletikek, berriro ere kornerra eskuinaldetik. Ea nola moldatzen diren Lehoiak oraingo honetan. Motzean jokatu du Zarragarekin Iker Muniainek. Berriro ere Iker Muniain aria barruan da, keinu egin du Iker Muniainek. Ongi aritu da orain Stuart Armstrong defentsalanetan, Oier Zargarren erdirak eta gutxigatik ez da iritsi. Niko Gulean sorpoz jokatu du Asier Villalibrek jaurtik eta Atletikeko jokalariak. Raul García zen bere jaurtik eta kanpora joan da. Ongi Atletik berriro ere estrategia jokaldietan hortxe duzue, ez dute arrisko urruntzen asmatu. Southamptonekoek orpos ongi aurkitu du Raul García, Asier Villalibrek lehen ukituan jaurtik eta egin du. Jokalari naparrak ezin izan dio berak nahi zuen norabidea eman, hortxe duzue, oinaren barrukaldarekin eman dio. Alare bere saiakera zuzenean kanpora joan da ongi Atletik lehen satearen ondarrean. Altarain, Sengloni eginikoa, hortxe duzue errepikapena, Jan Balerik baloia aurreatu egin du. Gerora, oratu egin du Daniel Bibianek Senglon, hori se adirazi du epaile jaunak, Southampton erasoan ari denean, Jenepo. Keinu egin du eskarregaleko jokalariak, atzera jokatura izan du metroak, atzera egine Southampton. Oriol Romeu, buru altxadu Bartzelonakoak, sakonean jokatu nahi izan du Senglonkekin. Ez da iritsi Southamptoneko jokalaria atzetik. Jokatuko du Marcelinoren taldeak. Núñez, presioan, Obafemi. Oscar De Marcos motzean jokatu du Zarragarekin. Kariz inguraturik Oier Zarraga. Ongi moldatu dira ala ere. Lehoiak orain, buru altxadu Núñezek. Luze jokatu du, ala ere bere baloia zuzenean. Kanpora joan da. Jarriko du baloia jokoan. Dialoren laguntza zeukan motzean, azkenean atzera jokatzea erabaki du Salisu. Valladolideko atzelari oia. Burua altxadu, bere burua lurrera botata, ongi orain Raul García. Beste alboko sake bat izango du Southamptonek. Berriro ere Mohamed Salisu atzera jokatu du Alex McCarthyrekin. Metroak aurreatu nahian presioan orain Atletik, luze jokatu du McCarthyk. Buruz ongi, Unai Núñez, entzuz zentzua jarri nahian. Oier Zarraga, ongi laguntzan Mikel Vesga eskerretik erasoan, Inigo Lekoe. Barutik jokatu nahi zuen Iker Muniainekin, gain hartu dio Oriol Romeuk, Stuart Armstrong, baloia atzen utzi du, kontuz orain kontrasoa egon baitaiteke. Nico Williams eskerrean Asier Villalibre dauka, aria barruan sartu da Gernikakoa, eskerre zingo du jaurtik eta gola egitea lortu du Asier Villalibrek partidako 52. minutuan. Esan dugu kontrasoa arriskutsua izan zitekela, ongi gidatu du baloia Nico Williamsek, bakarrik aurkitu du Asier Villalibre, egia da kontrola behar bada ez dela honena izan, hortxe duzue errepikapena kontrola
pixkatatzean geratzen zaio, alare ongi egokitu du gorputza, jaurtik eta langara zuzenean eta gerora sare barrura. 42. minutua San Mary's Stadiumetik, Southamptonek huts, Atletikek 2. Esan dugu Atletik gola eta gero hobeto ari zela, toki txarrean galdu du baloia Southamptonek, eta sistu biztian bideratu du kontrasoa Nico Williamsek. Esan dugu Marcelinoren adierazgarrietako bat hori dela, atzean ongi kokatuak egon, eta baloia alik eta toke gutxienean gora eramatea, hor adibide bat, eta oraingo honetan Asier Villalibrek ez du parkatu, eskerkada benetan indartsua izan da, ezin izan du ezer egin Alex McCarthyk. Ongi Atletik orain, aurrera pausoa eman du Marcelinoren taldeak, lehen zatearen ondarrean ari garenean, Atletik huts eta 2 irabazten ari da Southamptonen aurrean. Oscar de Marcosek jarriko du baloia jokoan, motzean jokatu du Besgarekin, indartsu berrire kapitaina Oriol Romeu. Beste alboko sake bat izango duenean Atletikek. Presarik gabe orain Oscar de Marcos. Markagailuan aurretik dira. Lehen zatia bukatzeko minutu eskas, baino ez da falta. Dena alde dauka momentura arte Marcelinoren taldeak. Gogoratu, 33. minutuan aurreratu egin direla lehoiak markagailuan Mikel Besgaren gola tarteko. Gerora abantaila handitu egin du Asier Villalibrek 42. Nahi Nuñezek jarriko du baloia jokoan. Ez egiten duen eskerraldekoak. Otzean jokatu du Mikel Besgarekin. Gain hartu di orain, gainera zijoan. Oriol Romeu eskerrera arkitu egin du Iñigo Lekue. Daniel Bibian, Unai Núñez, presioan Seinlog. Barrutik jokatu du Nico Williamsekin, pasea atzerantz berriro ere Núñezen bila, zelai erdian. Mikel Besgai, sekulako lasaitasuna izan du Gasteiztarrak, gerora pasean ez du asmatu, alare ongi lanean orain Asier Villalibre. Besgaren pasea, etzen onena, minutu bat gehiago jokatuko denean, lehen zati honetan 46. arte joango gara. Jan Bednarek Salizurekin jokatu du. Honek atzera atesainarekin, Alex McCarthyrekin, berri ere presioan Raúl García, Buruzongi, Jan Valeri, Seinlong eta Oier Zarragan hor baino hori indartsu berri ere Stuart Armstrong eta Unai Núñez ez du asmatu kontrolean Nico Williamsek, eskerretik erasoan arituko da Southampton. Jenepo, berandu iritsi da Oscar de Marcos, aurrera jarraitu nahian Jenepo, baloi hori ez da irten, area barruan sartuko da Jenepo, nor baino nor Nico Williams eta Jenepo, epaileak argi asko esan du, bertan etzegoela penaltirik esu da Jenepo, alare epailea jokaldi horretatik gertu zegoen, txistua jo berri duenean, lehen zatia bukatuko da hortxe, ikusiko dugu errepikapena, lehenengo baloia ez da irten, area barruan sartu da Jenepo, ongi itzuli da defentsa lanetara. Nico Williams, alare, epaiaren keinua argia izan da, bertan ez dago penaltirik. Gogoratu dezagun Atletikek huts eta 2 irabazten diola Southamptoni, jokalariak aldageletarako bidean dira, guk ere atxeden hartuko dugu, minutu gutxi barru bueltan gara Jaun Andreok.
Disfruta este verano con los préstamos online de Cuchabank. Al aire libre, tu préstamo fácil y rápido en la banca online o la app de Cuchabank. Préstamo online Cuchabank. Para mí el Athletic, por resumirlo, es mi vida, ¿no? Llevo muchísimos años en Bilbao, amando este club. El Athletic para mí es mi infancia, es mi adolescencia y ahora que soy adulto pues lo sigue siendo. He vivido una infinidad de momentos aquí y espero y deseo poder seguir viviéndolos y devolver al Athletic todo lo que me ha dado. Cuando entras a este museo y empiezas a ver cada rincón, lo que te recorre el cuerpo por dentro, es indescriptible, ¿no? Me encanta venir con mis hijos, contarles historias, que vean, que aprendan. Al igual que a mí me gusta aprender, ¿no? De cosas que veo nuevas, que visito aquí y bueno, que te llenan por dentro. Y ojalá se pueda seguir engrandeciendo este espacio con momentos únicos y maravillosos. Es un privilegio y un orgullo enorme poder compartir con este maravilloso museo objetos que han sido importantes para mí, que marcan momentos determinados en mi carrera y bueno, poderlos compartirlos y que la gente venga a visitarlos, a verlos, es muy emotivo y sobre todo compartir algún rinconcito con leyendas de este club, a los que oyes hablar a mucha gente, a los que te cuentan y a los que admiras. Y detrás de este museo hay muchas historias que deben ser contadas y que es bonito que la gente venga a enterarse, a aprender, a ver cosas que quizás se escapan y que aquí podemos encontrar con total facilidad y ver lo grande que es este club. El rincón donde están las copas es un rincón especial, ¿no? Es el premio, el fruto a mucho trabajo que hay detrás, es el éxito, ¿no? Al final y ojalá esas vitrinas que vemos ahí llenas de copas, de ligas, de supercopas, ojalá se puedan seguir abriendo para hacerla más grande. Es un sitio increíblemente bueno para contar a los más jóvenes historias, para empaparles de lo que ha sido este club, de lo que es y de lo que estamos por hacer todavía. Ojalá se siga engrandeciendo la historia de este club
ir cogiendo ese relevo, ¿no? que pasa de generación en generación, es algo muy importante para todos los que sentimos este gran club. Los guionistas de series no somos conocidos, pero somos los que decidimos si un personaje continúa. ¿Cómo que me muero? Si chica conoce chico, chica, si se conocen todos un poquito más. Si convertimos una de cárcel en un musical. O si terminamos con un cliffhanger de los que enganchan. Yo le declaro... ¿Y tú? ¿Vas a seguir el guión o vas a tomar tus propias decisiones? Spoiler, Magna está tremendamente buena. Uda honetan gozatu Kutxabank online maileguekin. Aire zabalean. Zure mailegua erraz eta azkar online bankan edo Kutxabank apean. Kutxabank online mailegua.
and patience is a virtue. Advanced Japanese phrases. Mikio, kirihiraku, make way. When you know what you want, waiting isn't an option. New Balance, we got now. Bueltan gara berriro ere jaun Andreok hortxe dituzue saletu zurigorriak. Salmeris Stadiumean posik Atletikeko salegoa eta hortxe dituzte oraindik ere aldagelan esperoan Atletikeko jokalariak lehen zatia ona izan da, egia da Atletikek jokalaren ekimena eraman izan duela eta golak egiteko sorteare izan du 33. minutuan Mikel Vesgak egin du partidako lehena. Asier Villalibrek egin du 42. minutuan bigarrena ematen du Southamptonek aldaketa bat egin duela Livramento. Ikusten dugu Theo Walcott ere hortxe duzue jokalari veteranoa Arsenalen denbora ugariz ibilitakoa, Evertonen ere hasitakoa, ibilitakoa. Southamptonen arrobian hasitako jokalaria Theo Walcott. Atletiken partetik ikusten dugu hemen eskerregalean John Morcillo arituko dela. Ematen du bestaldetik estela aldaketa gehiagorik egongo Ikermuniain aldagelan geratu da. Bere tokian John Morcillo zela eratu du Marcelino García Toraldek. Txistua begiratu du John Busby. Epaile honak partida lasaia izaten ari da. Epailea da egoeneko bigarren satia abian da. Daniel Bibian eskerrera jokatu du Inigo Lekuerekin, luze jokatu Lekuek eta
Irudiaren ondoan ikusten genuen atean Jokin Ezkieta izango dugula. Atarrabikoa. 45 minutu emango dizkio atezain naparrari Marcelino García Toralek. Alex Petxarroman, jokoan jarri du alboko sakean. Baloia berreskuratu du Southamptonek. Ongi indartsu orain, Oier Zarraga, baloiari zentzua jarri nahian Niko golean saltzera jokatu dute. Unai Nuñezekin presioan, zijoan, Obafemi, atzera jokatu du Jokin Ezkietarekin. Daniel Bibian. Iñoleko baloia loratu egin du. Morcelloren bila aurre hartu dio Libramentok. Pasea sakonean Zio Walcottentzat. Eta gola egin du. Bigarren satearen astapenean. Zio Walcott zeleratu berriak diren. Livramento eta Zio Walcott konektaturik. Pasea Libramentok. Ongi. Hartu dio aurre Zio Walcottek Atletiken defentsari. Eta 46. minutuan markagailua estutu du. Aurrelari veteranoak hortxe duzue Libramentoren pasea. Tokia ongi hartu dio Zio Walcottek Alex Petxarromani. Eta gerora hankaspitik pasadio baloia Jokin Ezkietari. Atletikek ongi bideratu aztukan partida. Hasierako 45 minutuetan Walcottek estutu egin du markagailua, oraindik ere lan ugari egiteko dute Marcelino García Toralen mutilek. Hortxe duzue golegilea Zio Walcott berriro ere Southamptoneko elastikoarekin. Atiko sakea izango du orain Hasenhutelen taldeak. Taldekideak bildu ditu McCarthyk. Luze jokatuko du atezainak motzean Jereporen laguntza zeukan. Galare luze jokatzea erabaki du. Baloia Southamptoneko zerura. Indartsu orain Unai Núñez, Walcott eta Alex Petxarroman nor baino nor baloia irten da zegoen. Alboko sakea izango du eskerretik Southamptonek. Jenepok berak jarriko du baloia jokoan, orain ezker egaleko atzelaria eta Jenepo begira zeinen errez joan den Atletikeko jokalarietaz. Jenepo falta adirazi du Basbi jaunak. Falta urrutikoa da, alare Armstrongek baloia Atletiken area barruan sartuko du. Esian gizon bakarra jarri du Jokin Ezkietak, eskuin besoa gora berriro ere eskoziarrak. Ea nola moldatzen diren gaur berdez doazten gizonak defentsa lanetan. Baloia ere aborrura Armstrongek. Buruz Bednarek eukitu du baloia, ez du asmatu Atletikek arrisko arruntzerako orduan eskerrez jaurtik eta Bednarekek kanpora joan zaio poloniarrari. Eskerkada hori. Tentsioa falta izan du Atletiken defentsak hortxe duzue. Lehen ukituan Bednarek berak sartu du baloia, gerora ez dute asmatu, ez Raul Garziak, ez da Unai Nuñezek ere. Baloia urruntzerako orduan. Kontuz orain arrisko hartu orain berriro ere Atletik Jan Baleri metroak irabazi nahian, falta adirazi diote Daniel Bibiani. Kontuz partidan bigarren zati honetan oso ondo sartu baita Southampton. Martxatxo bat gehiago sartu du Hasenhutelen taldeak. Atletikek oraindik ere falta du martxatxori. Atxeden alditik bueltan kosta egin zaie Marcelinoren mutilei. Union Berlinen kontrako partian ere antzekoa gertatu zen. Lehen satia ikaragarri ona izan zen. Atletiken partetik bigarrenean kosta egin zitzaien. Partia honetan bigarren satia behintzat berdinantzean hasi da. Stuart Armstrong baloia loratu egin du. Orain bai, Raul Garziak urrundu du arriskoa aldaratze luzea Walcottentzat, jaurtik eta Gasier Villaliberen gorputzan jodu alboko sakea izango du alde Southamptonek. Partida etenda Raul Garziak kolpea hartu baitu. Hortxe duzue jokalari naparra zutitu da Atletikeko 22 zenbakia. Baloia jokoan da Obafemi. Barruantz egin du
aurlariak atzera jokatu behar izan du Salizurekin, presioan Raul García bera, Beznarek. Eskuinan Livramento aurkitu du, Chelsea kutsitako jokalari gazte 18 urte baino ez ditu Livramentok. Atzetik Salizu gidatuko du erasoko jokaldia, Walcottekin jokatu du, motzean orain Oriol Romeu. Beznarek presioan, Asier Villalibre, Livramento. Barruti jokatu du Armstrongekin, egala erabat utzita Eskoziarra. Luze jokaren ekimena aldatu nahian, Petxarroman eta Zio Walcott not baino nor, ongi baliatu da gorputzaz orain. Nico Williams seinen ongi keinu teknikoan kapetik sartura izan du birritan, baloia. Nico Williamsek gerora bertatik pasada Oriol Romeu eta zan dio lasai egoteko jokalari gazteari. Ongi egin duela, bigarrena ez zuela egingo. Hortxe duzue, ongi gorputza erabiliz, baloian kapetik pasadio Saint Loni berdina egina izan du Oriol Romeurekin, eta honek esan dio bat ongi dagoela, bigarrena etziola erosiko, eta falta egin dio Nico Williamsi. Inigo Lekue atzen utzen nahi zuen Jan Valeri, falta adierazi du Basbi jaunak. Lurrean min hartuta Inigo Lekue, deustukoa kapitain lanetan, bigarren zati honetan. Atzera jokatu du Lekuek, Daniel Bibian, presioa Nobafemi, atzera jokatu behar izan du Jokin Eskietarekin, metroak aurreratu nahian orain. Southampton luze jokatu du Eskieta, kontrolean ez da asmatu Nico Williamsek baloia berreskoatu du etxeko taldeak. Romeu eta Nico Williams nor baino nor, falta adierazi diote orain gazteari. Indartxu gana izan du Oriol Romeuren bila, falta adierazi dio Basbi jaunak. Alan McCarthy eskerra jokatu du Salizurekin, presioan Asier Villalibre. Sekulako gola egin du 42. minutuan, eskerkada indartsua egin du Asier Villalibrek, ezinezkoa izan zaio baloia gelditzea Alan McCarthyri. Hortxe iruditan bigarren zatiko golegilea Zio Walcott, veteranoa futbolaren munduan buelta asko emandakoa, Southamptonen arrobian hasitako jokalariak gerora Arsenalera egin zuen, Evertonen ere aritu izan da azken urteetan, berriro ere etxerako buelta hartu du Zio Walcottek. Erasoan Livramento eskuinegaletik, girten da ataka horretatik Chelsearen arrobian hasitako jokalaria Oriol Romeu, ongi gurutzatu da Jon Morcillo, zentzua jarri nahian orain Raul García eskerrean leku aurkitu du. Luze jokatu du deustukoak, baloia zuzen zuzenean Jan Bednareken oinetara, Livramento berriro ere. Eskuinegala erabat utzita, presioan orain Nico Williams. Egalak aldatu dituzte, Jon Morcillok eta Nico Williamsek. Berain eskuinegalean Asier Villalibre ikusten dugu. Taldea erabat desegituratua Marcelinok, kontuz orain pasea sakonean Obafemiren bila. Irtera erdian geratu da Jokin Eskieta, alare ongi estali dio lekua Obafemiri, estio tokirik gutxi aukera izan du Southamptoneko aurlariak, ongi hartu dio gain Jokin Eskieta, gatarrabikoak orain erasoan dabilen atletik da Raul García, jokoaren ekimena erabat aldatura izan du, mot geratu zaio pasea, Livramentok moztu du pase hori. Oriol Romeu atzera jokatu du Salizurekin, presioan Raul García bera, ongirten dira presio egoera horretatik, Jasen Jutelen mutilak, metroak aurretik ditu orain Jenepok. Kontu zenekin teknikoki jokalari oso abila baita. Jenepo eta Alex Petxarromal nor baino nor, zeinen errez joan den Jenepo erdirak eta eskerrez, buru zurrundu dute arriskua atletikeko atzelariek, alare erasoan jarraituko du Southamptonek, Livramento. Buru altxadu erdirak eta Jon Morcilloren gorputzean jo du, erasoan jarraituko du Southamptonek, Obafemi atzera jokatu dezake Livramentorekin, horrela egin du eskuinean Jan Valeri eta Inigo Lekue nor baino nor balurantz egin nahi zuen. Valerik baloia berreskuatu du. Morcillok luze jokatu nahi izan du Asier Villalibreren bila. Abantaia adierazi du epaileak, lurrean min hartuta Asier Villalibre. Baloia mugitzen atzeko lerro horretan Southampton, baloia berreskuatu du Raul Garcíak. Alboko sakia izango da Southamptonen alde. Iruetan Valentino Livramento hortxe duzue.
baloia aurreantzen Obafemiren bila, asistentzia banatu du Southamptoneko lehen golean. Bigarren honetan ezkietak izan dio Obafemiri, bertatik estela pasako. Jokalari gaztea, abila, hortxe ikusi duzu errepikapena. Southamptonera azteko asmoarekin joan dena, barruantz egin orain Theo Walcottek, barruia berreskatu du Nico Williamsek, riskoa aurrondu du lekuek, falta adierazi diote Shane Longi. Horrean, minartuta orain Nico Williams, minkeinu nabariak dauzka, kolpe hartu du eskuin txorkatilean. Hortxe duzue Williams anaietan txikiena. Errepikapenean ongi bueltardia emanez, Theo Walcott ongi bueltatu da defentsalanetara. Nico Williams, gerora begira, sarrera itxusia izan da errepikapenean, argi asko ikusi da. Sekulako kolpe hartu du Nico Williamsek eskuin txorkatilean, normala mina izatea, hortxe duzu iruditan. Nico Williams oraindik ere eskuin oinori ikuskatzen, bien bitartean Jenepok txarteloria ikusi duenean. Atletikeko beste jokalari bat lurrean minartuta, ikus dezagun errepikapena. Baloia aurreratu nahi zuen Petxarromanek, ere buruan lurrera bota du Jenepok, kolpea hartu du Raul Garziak ere. Eskuin bikian ematen du hortxe duzue. Eskuin bikia ikuskatzen Raul Garzia epaiarekin hizketan. Naparra partida guztian aritu izan dira, hizketan biak ala biak. Alare ematen du ez duela inolako arazorik izango Raul Garziak partidan jarraitzeko, bien bitartean Atletikeko jokalariak ikusten genituen beroketa lanak egiten. Ikus dezagun orain golaren errepikapena, Libramentoren pasea ona izan da, ongi hartu dio tokia Theo Walcottek Alex Petxarromani, eta ez du parkatu Jokin Ezkietaren aurrean. Alare gogoratu Atletik irabazten ari dela, markagailuan bat eta bi aurretik ari dela Marcelino García Toralen taldea. Luze jokatu du Alex McCarthyk, ez da iritsiko Libramento. Alboko sakia izango du alde Bilboko taldeak. Jokoaren erritmoa mantxotu nahian orain Inigo Lekue, ongi sartu da partidan bigarren zatian. Southampton, Atletiki kosta egin zaio partidaren tempo hartzea, orain ematen du gustorago ari direla berdegunean. Asier Villalibre, baloia galdu du Gernikakoak. Horrera, metroak irabazi nahian Jan Valeri, alboko sakia izango du alde Southamptonek. Zelai erdiko lerroa pasata, baloia jokoan jarriko du Libramentok. Jokatu du Obafemiren bila, buruz indartsu ongi. Besga, ez du asmatu buruz Jon Morcillo, baloia sakonean Seinlonen bila. Abantaia zeukan Inigo Lekuek, alare ongi baliatu du gorputza Irlandarrak, atzera jokatu dute Stuart Armstrongekin, barrurantz egin du Eskoziarrak. Pasea Libramentorentzat. Keinu egin du Libramentok, berriro ere Stuart Armstrong, baloia loratu du Obafemiren bila, kontrola Bularresongi. Sekulako gizon puskada, behin, uinak berdegunean jarrita kosta egiten da mugitzea. Alare kontuz orain Atletikekin kontrasoa bideratu nahi baitu Oierzarragak, eskuinetik erasoan Alex Petxarroman, baloia sakonean Nico Williamsentzat, erdiraketa aria barruan bakarrik zegoen Asier Villalibrek, eta ematen du azkenean baloia atera bideratu duena Jan Bednarek izan dela. Hala ere kontrasoa oso ona izan da. Hortxe duzue ematen du baietz Jan Bednarekek sartu duela atea bere atean. Hala ere ea ikus dezakegun kontrasoa berriro ere. Ongi bideratu du Oierzarragak, pasea sakonean bikain Petxarromanek. Nico Williamsen bila erdiraketa ona izan da, eta bai argi asko bere burua lurrera bota du Jan Bednarekek arriskua urruntzeko asmoarekin. Eta orain bizkarra erakutsi dio sorteak atzelari poloniarrari. Hortxe duzue Jan Bednareken aurpegia. 49. minutua Salmeriz Stadiumean, Southamptonek bat, Atletikek 3. Ongi sartu da bigarren zatian Southampton. Halare, esan dugu Atletikek
tempo hartu aziola dagoeneko bigarren zati horri, eta egia esan kontrasoa ikustekoa izan da, ongi bideratu dute. Baizarra gerora abiadura eman dio Petxarromanek, erdiraketa ona izan da Nico Williamsen partetik, esperoan zegoen Asier Villalibre, alare, Jan Bednarekek sartu du baloia bere atean. Bigarren gola kontraso bat tarteko iritsi da, hirugarrena baita, esan dugu Marcelori gustatzen zaiola toke gutxian, aurreko posizio horietara iristea, atzean talde sendoa izatea, eta hori ikusten ari gara gaur. Talde oso antolatua Atletiken partetik, gerora aurrera, arriskua erabaten duena oso toke gutxirekin. Kontuzurain falta dagoela, alare, ondoko alboko marraren alboan lurrean minartuta daukagu Asier Villalibrea ikusterik daukagun, irudetan Raúl García baitaukagu. Irudetan Iñigo Lekue eta Jon Morcillo, Asier Villalibre ikusterik daukagun, oraindik ere berdeguneatik kanpo daukagu eta Jon Morcilloren erdiraketa luze doa, Raúl Garziaren errematea langara, aldaratzean erremate ikusgarria egin du Unai Nuñezek, alare, jokaldia balio gabestatua zegoen, Raúl García jokoz kanpoko posizioan baitzegoen. Ongi, alare Atletikeko jokalariak, bai, ematen du baietz, aurreratu eginda Raúl García, alare, zer nolako intentsio txarraz egin duen errematea, langara joan zaio, hortxe, errepika berriro ere, mantxo egin du errematea, baloia loratu nahi zuen buruz, gainetik pasaraizion Makarceri baloi hori, langak kanpora bidali du, orain aldaketak egingo dituenan Marcelinok, Iñigo Martínez eta Alex Berenguer berdegunera, Daniel Bibian eta Nico Williams aulkira. Partida serioa jokatu du berriro ere Daniel Bibianek, oso atzelari segurua da, eta erasoan oso ongi gaur Nico Williams. Gusten dugu ez dela bat ere lotzatia, aurkarien kontra joatea gustatzen saion jokalaria da. Nico Williams asistentzia bat banatu du partida honetan, Asier Villalibreri emandakoa, gerora ere berea izan da Jan Bednarekek bere ateran bideratu duen erdiraketa. Partida ona egin du Williams anaietan txikienak. Txenzue, Ralf Hasenhüttl, Southamptoneko entrenatzailea burumakur. Bere taldeak ez da partida txarra egiten ari, halare, markagailuan atzetik dira Southamptonekoak. Lehen esan dugu talde bi hauek amankomunean gauza asko dituztela. Atletiken kolore zurigorriak Southamptoni esker ditugu jaun Andreok. Ingalaterrarako bidea hartua zuen Atletikek partida bat jokatzeko, zurigorriek, orain zurigorriak direnak, lehen urdinez eta txuriz jokatzen zuten Blackburn Roversen koloreak zituzten, halare, kamisetarik ez zuten, eta Juan Elorduik erabaki zuen Southamptoneko kamiseta erosiko zuela, Bilboko banderaren kolore berdinak zituztelako. Kontuz orain jaurtik eta Jan Valeri sutoinetik gertu joan da, Valeriren jaurtik eta hori errez asko sartu da orain Southampton aria barrura, hortxe duzu errepikapera Libramento berriro ere. Partida ona jokatzen bigarren zati honetan, kontrolean ongi Jan Valeri, bigarren sutoinean gutxigatik ez da heldu Theo Walcott. Hortxe duzue errepikapera berriro ere, bueltardian Jan Valeriren jaurtik eta bigarren sutoineran heltzear zegoen Theo Walcott, hortxe duzue Jan Valeri eskuinegaleko atzelaria. Esaten ari ginen, jaun Andreok, Southamptonegi esker Atletikek dituela kolore zurigorriak kamisetarik ez, eta Juan Elorduik erabaki zuen Southamptoneko kamisetak erosiko zituela, Bilboko banderaren kolore berdinak zituztelako, eta ordutik gora Atletikek zurigorriz jokatu du. Gerora 2015 urtean Letixierrek kontuz orain gero jarraituko du aria barruan sartzea da Jon Morcillo eta jokoz kanpoko posizioan zegoen Jon Morcillo.
Esaten ari ginen bezalaze, 2015 urtean, Letixerri eman zion Atletikek One Clubmen saria, Atletikek banatzen duen sari hori, Matt Letixier izan zen, sari hori jasotzen, lehena Southamptoneko jokalari mitikoa idoloa izan zen St. Mary's Stadiumean, eta horrez gain Lezama Atletikeko atezain mitikoa Southamptonen aritu izan zen. Gerra zibila tarteko Ingalaterrarako bidea hartu behar izan zuen Lezamak errefuxiatu gisa, eta bertan aritu izan zen atezain lanetan Lezamak, gerora Atletiken jokalari mitikoa izango zen. Southamptonen eman zituen lehen pausoak. Beraz, amankomunean gauza asko dituzten taldeak dira Southampton eta Atletik partida berezia. Honako hau, St. Mary's Stadiumean partida polita ikusten ari gara jaun Andreok. Genepo baloiarekin Alex Berenguer aurrean dauka, Stuart Armstrongekin jokatu du, lerroak aurreratu nahian. Eskoziarra baloia babestu du, Stuart Armstrongek falta adierazi diote Alex Berenguerri. Hotzean jokatu du Stuart Armstrongek, Salisuk jokoaren ekimena erabat aldatu duenean buruz urrundu nahi zuen arriskua Inigo Lekuek. Baloia ukitzen azkena Jan Valeri izan da. Ateko sakea izango du alde Atletikek. Inolako presarik gabe baloi horren bila atarradikoa Jokin Ezkieta. Hortxe duzue Jokin Ezkieta. Euriak jarraitzen duenean Southamptonen. Luze jokatu du atarrabikoak. Gain hartu dio Villalibreri Salisuk. Eskerrez ongi jokatu du Mikel Besa, kontrolean arazoak izan ditu Morziok, ongi loratu du baloia Jon Morziok aurkari zinguraturik, atzera jokatu behar izan du Lekurekin. Mikel Besa baloia sakonean Morzioren bila, Morzio eta Bednarek nor, baino nor ongi gurutzatu da Poloniarra, arriskua urrundu nahi izan du, baloia ez da irten, ongi bere burua lurrera botata, Mikel Besga, Shane Long, tokiz irten da, Unai Núñez falta egin dio Irlandarrari, falta taktikoa deritzen horietakoa, tokia guztiz galdua zuen Unai Núñezek, falta egin dio, iruditan duzuen gizon horri, Shane Longi, jokari dagoeneko veteranoa, Southamptonen urte asko egondakoa. Jan Bednarekek jarriko du baloia jokoan. Homeru laguntza zeukan motzean. Distantzia eskatzen du Poloniarrak, aurrean Raul García doka, azkenean Salisurekin jokatuko du. Eskerrean Jenepo doka, Salisuk berarekin jokatu, presioan berri ere, Alex Berenguer berri ere serien errez joan den Jenepo. Ikusgarria da, bat-batan kontrakoan, daukan erreztasuna potentzia ikaragarria duen jokalaria da, oso abila. Eta arazoak izaten ari da Atletik Jenepo motzeko. Pasea atzera orain Jenepok, Salisu. Buru altxatu Valladolideren aritutako jokalariak, Jenepo berriro ere. Pasea sakonean Zio Walcoten bila. Abantaia guztia Núñezek zeukan. Azkenean baloia lurre kanpora bidaltzea erabaki du. Alex Picharromanek ez diutzi baloiarri irtetzen. Ongi baliatu du gorputza Raul Garziak, eta horrez dain falta atera dio Stuart Armstrongi. Ongi lan ilunean Raul García, bugarrez ongi jaitsi du baloi hori, ongi babestu du. Tarnasa eman dio bere taldeari. Unai Núñez, jokoaren ekimena erabat aldatu du, kontrolea bularrez ongi. Inigo Lekuek, luze jokatu du. Inigo Martinezek. Ematen du Inigo Martinezen urruntze hori, kaletik, kanpotik, gerten dela, marras kanpo zegoela. Eta gira nola botatzen duen euria Southamptonen. Livramento. Bigarren zati polita jokatzen ari da Chelsea kutsitako jokalaria. Teknikoki jokalari fina da. Southamptonera egin du aurten bidea, esperientzia
eta minutuak izateko, jokalari gaztek jokatu beharra dute Chelsea bezalako talde batean, Europako txapeldunean jokatzea zail dago, eta batzutan hobe da, beste talde baterako bidea egin, urtebete bertan jokatzea minutuak, jokatzea kalitatezko minutuak batez ere, eta gerora taldera esperientzia gehiagorekin eta gehiago jakinda bueltatzea. Hor Daniel Bibianen kasua, iaz Mirandesen aritu izan zen gasteiztarra sekulako denboraldia jokatu zuen Mirandan, titular izan zen partida gehienetan, kapitain lanetan ere jarri zuten, eta aurten Tokia borrokatu nahi du atzeko lerrorretan Gerai, Núñez eta Íñigo Martínez kontra. Tokia, bere Tokia borrokatu nahi du, Atletik erasoan ari denean, Íñigo Lekue, aurrean Livramento bera dauka, gainetik pasan nahi zion baloia, ongi Valentino Livramento. Inolako presarik gabe, orain Íñigo Lekue baloia jokoan jartzeko. Lasai asko deustukoa, bigarren zati honetan, kapitain lanetan. Motzean jokatu nahi du Jon Morcillok, motzean baita Mikel Besgak berarekin jokatu du. Ongirten da ataka horretatik Íñigo Lekue, Jon Morcilloren erdirak eta eskuinez, buruz egin nahi zuen errematea Berengerrek, arrisko aurrondu du Mohamed Salisuk, Núñez, ongi orain Alex Petxarroman, falta egin diote Gipuzkoarrari hortxe duzue lurrean min hartuta, Sansetik fitxatutako jokalaria, lurrean baita Jenepo, errepikapena ikustik dokagun, bueltardian bikain, keinu eginez, Alex Petxarroman, gerora kolpe hartu dute, bai Jenepok, baita Petxarromanek berak ere. Biak sutik dagoeneko, eta hortitzaile lanetan, Alex Berenguer, bertara gerturatzen baita Jon Morcillo. Partiako lehen gola estrategia jokaldi batean izan da, orain ematen duenean, aulkia mugituko duela Marcelino García Toralek. Matt Letizier irudietan dugunean, esan dugu One Club Men saria jasotakoa, Southamptoneko jokalari mitikoa, irudietan genuen Matt Letizier. Aldaketak orain Atletiken, Besak, Zarragat, Lekuek eta Villalibrek, Tokia utziko diete, Iñaki Williamsi, Mikel Valenciaga, Nico Serrano, Unai Vencedor, Aitor Paredes eta Dani Garziari, Raúl García. Eta Unai Núñez baita ere, aulkirako bidea, txaloek gaur Atletiken, saleak sale zuri gorriak, gozatzen gaur bere taldea ematen ari den irudiarekin. Ezaztu orain, Atletikek aukera daukala, baloiarea barrura Alex Berengerrek, zuzenean, Alex McCarthyren eskuetara, eta honek presa doka, baloia jokoan jarri du dagoeneko, Obafemiren bila, ateatzean utzita Jokin Ezkieta, baloia armaiara bidali du Atarrabikoak. Adi orain, Jokin Ezkieta, ere ateatzean utzi du, arriskua urrundu du atezain naparrak. Jenepo, atzera jokatu dunek, Salisurekin Oriol Romeu, kapitaina, atzera jokatu behar izan du, presioan baitzegoen, Nico Serrano, Armstrong eta Oriol Romeu tikitakan, Jenepo, ez du asmatu pasean, baloia berreskuratu du Marcelinoren taldeak, atzera jokatu du, Íñigo Martínezek taldea berrantolatuko du, Atletikek toki hartuko dute, jokalari guztiek, zer egiten duen Jokin Ezkietak, Íñigo Martínezekin jokatu du, Mikel Valenciaga, pasea barrutik ongi bakarrik dago, Nico Serrano pasea sakonean, Iñaki Williamsen bila, ongi Jenepo, abiadura erakustaldia orain metroak aurreratu nahian eskerregaleko atzelaria, falta egin dio berriro ere Alex Berengerrek. Hortxe duzue, errez, utzi du atzean Alex Berenger, Jenepok, atzetik etorrita falta egin dio, eskuine galeko jokalari naparrak, ematen du Jenepok arazo fisikoak dauzkala, hortxe duzue bikietan, arazoekin, eskerregaleko atzelaria, Iñaki Williams laguntzan,
oraindik ere aurre denboraldiko partietan fisikoki jokalariak ez daude 100%. Orain Atletiken 3. gola ikusten ari garenean kontraesoa oso ongi bideratu dute Marcelinoren mutilek, gerara sorte aira izan dute, Jan Bednarekek baloia bere atera desbideratu baitu. Jokoan gara berri ere San Merisen. Oriol Romeu, gorputza baliatzen atzera jokatu du Bednarekin. Eskoinean Valentino Livramento, barrurantz egin du Livramentok. Baruti jokatu Seinlonekin, Livramentok egala erabat utzi du, falta egin dio Dani Garziak. Eta txartel horia ikusiko du Zumarragakoak. Berdegunean, 3 minutu eskaz eramango ditu Dani Garziak falta bakarra, baina ez du egin. Eta txartela ikusiko du sarrera horrengatik Dani Garziak. Kontuz falta honekin arriskutsua izan daiteke eta esian bi soinarri ditu Jokin Ezkietak, Vencedor eta Nico Serrano jaurtitzaile lanetan Stuart Armstrong. Eskuin besoa gora, baloia loratu egin du Atletiken area barrura. Ez dute arriskua urruntzeko asmatu Atletikekoek, alare baloia mantxo heldu zaio Jokin Ezkietari. Pasea sakonean sartu nahi zuen Jon Morcillok, baloia berreskuratu dute etxekoek. Jan Valeri atzera jokatu du Valentino Livramentorekin. Berriro Livramento, Oriol Romeu, Orpoz jokatu du Jan Bednarekin. Presioan Nico Serrano gaurkoan aurrerari lanetan. Bednarek jokatu du poloniarrak. Seinlong eta Jokin Ezkieta nor baino nor abantaila guztia atezainak zeukan. Oso adi berriro ere Jokin Ezkieta partidan erabat sartun da. Horiak ez du etenik ematen Southamptonen. Lehen zatian esan dugu euria ariz duela Southamptonen, esan dugu normala izaten dela normalean Ingalaterran euria egitea Southamptonen halare sarriago egiten du portua duen herria da Southampton. Bertan eguraldi kaskarra izaten da normalean, eta gaurkoan euriak ez dietenik emango Southamptoneko jokalariei, ez da Atleticekoei ere. Pasea sakonean Stuart Armstrongen bila, ongi gurutzatu da Iñigo Martínez. Pixkanaka metroak aurreratu nahian Jasen Jutelen taldea. Livramento, presioan Jon Morcillo atzera jokatu behar izan du Bednarekekin. Jokoaren ekimena erabat aldatu du poloniarrak. Kontrolean eskerrez ongi Jenepo, aurrean Alex Berenguer daukak, egin du Jenepok. Atzera jokatu du Romeurekin, pasea sakonean orain Zio Walcotten bila, aria barruan sartuko da Zio Walcott, bizkarra harrapatu dio Alex Petxarromani, alare kontrola luze joan zaio jokalari veteranoari. Adi zegoen berriro ere Jokin Ezkieta. Kontuz Zio Walcottekin veteranoa izango da. Alare oso ongi mugitzen daki, arriskua sortzen oso ongi daki Zio Walcottek. Jokatu du Berengerrek, abiadura erakustaldea orain, Iñaki Williamsen partetik, toki utzi du McCarthyk, ematen du kolpe hartu duela Iñaki Williamsek errenka nabari Atletikeko aurrelaria. Jokoak jarraitzen du bien bitartean St. Mary's Stadiumean Dani Garcia. Eskerrara jokatu du Mikel Valenciagarekin, berriro ere Dani Garcia, atzera jokatu du honek Iñigo Martínezekin, Unai Vencedor, berriro ere Iñigo Martínez. Jokoaren erritmoa moteldu nahian orain Marcelinoren taldea, Aitor Paredes. Alex Petxarroman, barrutik Vencedor dauka, ongi metroak aurreatzen orain Atletik. Alex Berenguer eta Jenepo nor baino nor berriro ere. Atzera jokatu behar izan du Vencedorrekin. Eskerretik erasoan orain Atletik, Mikel Valenciaga. Keinu egin du Zumarragakoak. Inolako presarik gabe orain Marcelinoren taldea. Baloia alderik alde mugitzen Atletik. Atzera jokatu du Serrano, berriro ere Valenciaga. Iñigo Martínez atzerago jokatu behar izan du Ezkietarekin, metroak aurreatu nahian Southampton, ez da bateri urdu ditu Jokin Ezkieta, Omafe miren presioa zeukan, ongi jokatu du Iñigo Martínezekin. Mikel Valenciaga, berriro ere Iñigo Martínez.
Ja, alderik alde mugitzen Marcelinoren taldea, zelai erdian Unai Vencedor buru altxadu aurrera pasea. Niko Serrano ongi emandu bueltardia, bere burua lurrera botata atzetik berreskuratu du baloia Oriol Romeo, kalare gutxi iraundie baloia betzak Hansen Jutelen mutilei, Alex Petxarroman Berengerrekin jokatu du. Baloia berreskuratu du orain Zio Walkotek, aurrera egin ez zuen jokalari ingelesak. Alboko sakia izango du alde Southamptonek partiako azken 10 minutuetan sartuak garenean. Gogoratua Atletik 1-3 irabazten ari dela Southamptonen aurrean. 33garrenean Besoak egin du lehena, Villalibrek 42garrean Utxe eta bikoa, gerora markagailua estutu egin du 46garrenean Zio Walkotek, Bednarekek 49an jarri du momentu arte ikusten ari garen 1-3koa bere atera baloia bideratuz. Ongi berriro ere orain Jokin Ezkieta baloia atzetik ateratzen Atletik. Alex Berenguer baloia area barrura. Ez du asmatu kontrolean. Iñaki Williamsek kontuz orain, falta gogorra egin baitu Alex Petxarromanek. Lasaitasun eske orain Basbi epailea. Gortxe duzue, errepikapena ez du asmatu kontrolean Iñaki Williamsek. Gerora keinu egin du Jenepok, falta gogorra egin du Alex Petxarromanek. Gortxe irudetan Nathan Tela dugunean, Obafemi aulkira, Nathan Tela berdegunaratu du Hansen Jutelek. Kontuz jokalari honekin benetan bizkorra baita Nathan Tela, jokalari abila eta oso bizkorra. Luze jokatu du Alex McCarthyk. Buruz ongi orain Alex Petxarroman, buruz baita Salisu. Baloi horrek ez dauka jaberik, azkenean Atletiken aldeko alboko sakia izango da. Patxada guztiarekin orain Alex Petxarroman. Vencedorren laguntza zukan, keinu egin du Petxarromanek. Motzean jokatu du beste Alexekin, Berengerrekin. Kale egin du pasean orain Berengerrek, zelai erdian Jan Valeri. Baloia babestu nahian ongi eman du bueltardia, falta argia egin du orain Mikel Valentziagak, Txastumarragakoak. Txartel horia ikusiko du. Dani Garziak ikusi azuen bat, orain beste bat ikusiko du Mikel Valentziaga. Falta argia izan da, ongi irabazi dio posizioa Jan Valerik. Eta ez du kontrarasorik nahi izan Mikel Valentziagak. Falta eta jokoa etenda. Zelai erdian Stuart Armstrong, presioan Joel Morcillo, baloia berreskoatu du Dani Garziak. Vencedorren pasea sakonean, ongi orain Libramento, baloia berreskoatu du Niko Serrano, jokoaren ekimen aldatu nahi du eskuine galerantz Dani Garziak. Kontrolean ongi Alex Berenguer, erdirak eta arriskua urrundu du Salisuk. Hala ere, erasoan jarraituko du Atletikek, ez du asmatu pasean Alex Berengerrek. Jenepo, erroak apurtu nahian Jenepo, pasea oinaren kanpoko aldarekin, Jan Valeri aurrean Valentziaga dauka, oraingoan bai ongi moldatu da Mikel Valentziaga defentsa lanetan, eazten egiten duen Zumarragakoak, Valeriren kontra baloia, eta ematen du Valerik lesioa duela, errenka ikusten du Southamptoneko 43 zenbakia, eskerbesoa eskerroinaren atzeko partera bideratu du. Oso azkar, lesio itxura dauka honek Jaun Andreok. Irudietan orain Jenepo dugunean partida polita jokatzen ari da. Hasieran eskerregalean orain, eskerregalean baita, baina atzelari lanetan. Alboko sakea jokoan jarriko duenean Mikel Valentziagak. Baten du Valerik berdegunean jarraituko duela, keinua argi izan da, eskua, besoa zuzenean eraman du oinaren atxeko partera, errenka ikusi dugu. Hala ere, ematen du partidako azken minutuak jokatuko dituela Jan Valerik. Salisu Jeneporekin jokatu du. Keinu egin du Jenepok, buru altxadu. Barrutik jokatu du Jan Bednarekekin. Eskuinean Libramento. Barrutik jokatu du Stuart Armstrongekin, azten egiten den eskoziarrak.
Armstrong eta Dani Garcia nor baino nor, Morcillo orain laguntzan, banderatxoa igo du Marrasainak, falta adierazi diote Jon Morcillori. Hortxe duzue, besoa erabili du Jon Morcillok, faltarria zen, Marrasaina gertu zegoen, eta kontuz gisa honetako faltekin, arriskutsuak izaten baitira. Berriro ere partia guztian Besalaze, jaurtitzaile lanetan, Stuart Armstrong. Eskuin besoa gora, Atletik lerroa aria barruan sartua dauka. Baloia pasata doa bigarren zutoinera, Salisu ez da iritsi, arriskoa urrundu nahi du Atletikek, aldaratze luzea Jeneporentzat. Jenepo eta Alex Berenguer nor baino nor, alborrean Petxarroman ere dago, erdirak eta ez da iritsiko Jan Valeri. Ongi Jenepo, baloia berriro ere area barruan sartuz eta hortxe berriro ere keinoan esker besoa, eskerroinera eramaten du, arazo fizikoak dauzka Jan Valerik. Horra errepigapena Jeneporen erdirak eta ezin izan du saltorik egin Jan Valerik. Eta gerora ikusi dugu nola segituan eraman duen esker besoa, esker izterrera ikusterik daukagun, ez dugu ikusi irudietan. Berriro Jan Valeri, erasoan jarraituko du Southamptonek, eskerretik Oriol Romeu, erdirak eta Bartzelonaren arrobian hasitako jokalariak zuzenean ezkietaren eskuetara. Harin atera du naparrak Dani Garcia, Mikel Valenciaga presioan orain metroak aurreratu Southampton. Jokin ezkieta, oraindik ere arrisko hartuz, Aitor Paredesekin jokatu du, Sheinlong presioan, luze jokatu du Aitor Paredesek, baloiari pasatzen utzi dio Iñaki Williamsek, abantaia guztia Bednarekek zeukan, barrutik jokatu du Stuart Armstrongekin, baloia berreskuratu dezake Iñaki Williamsek, azkenean indartsuago joan da Mohamed Salisu, luze jokatu duen McCarthyk, 3 minutu eskaz, 80garrenera iristeko, Atletik irabazten ari da St. Mary's Stadiumean. Nahi bentedor, motzean jokatu du Aitor Paredesekin, Alex Petxarroman, metroak aurreratu nahian, gaina hartu diote orain Iñaki Williamsi. Baloiarekin Southampton berriro ere, Oriol Romeu, Sheinlongekin jokatu du, ez egiten den Irlandarrak, atzera jokatu behar izan du, aurkari zinguraturik zegoen Sheinlong, eskuinean Libramento, horrean Morcillo dauka, atzera jokatu behar izan du Jan Bednarekekin, berriro ere Oriol Romeu, berriro Jan Bednarek, altxadu jokoaren ekimena eskerralderantz bideratu nahi izan du Poloniarrak, ongi Jenepo kontrolean, keinu egin du berriro ere, aurkari zinguraturik Jenepo aurrera jokatu nahi izan du Nathan Telaren bila, baloia mantxo, Iñigo Martinez den oinetara, lasaitasunez Iñigo Martinez, partidako azken minutuak lasaitasunez jokatu nahi ditu Atletikek, ez du partia zoratzetik nahi. Alokien paretik alboko sakia izango du Southamptonek. Ongi atzera jokatu du orain Stuart Armstrongek, Salisu, Jan Bednarek, kapitainaren laguntza dauka, alare Stuart Armstrongekin jokatzera baki du. Pase horrek Dani Garziaren gorputzan jo du, Libramentori heldu zaio ala ere. Ez egiten den Valentino Libramento Armstrongekin jokatu du. Berri Oriol Romeu baloia loratu egin du. Telaren bila kontu saia barruan sartuko baita Tela. Keino egina izan du. Nathan Telak ongi bere burua lurrera botata. Iñigo Martinez kornerra izango da. Southamptonera alde hortxe duzue, ongi loratu du baloia. Oriol Romeuk aria barruan sartu da, Nathan Telak keino egin nahi izan du. Bikain gurutxatu da. Betiko moduan izan beharra dago Iñigo Martinez. Kornerra orain, Stuart Armstrong jaurtitzaile lanetan, eskuin besoa gora. Baloia bigarren zutoinera, errematerako esperoan Oriol Romeu eta Mohamed Salisu, ematen du kolpe hartu dutela biek alare baloiak jokoak jarraitzen du. Eten egin du jokoa orain Epaial jaunak, Basbi jaunak, hortxe dituzue Romeu eta Salisu odoletan da. Oriol Romeu sekulako takatekoa eman dio bere taldekiari, hortxe duzue errepikapena, atzetik etorrita errematerako esperoan zegoen Oriol Romeu, keinu guztia egindu indarra eman dio, eta errematatu duena Mohamed Salisuren burua izan da. Dagoneko sutunik da Oriol Romeu, odole ezari zen Kataluniarra, Mohamed Salisu
Bien bitartean lurrean da kolpea hartu du. Buruan baita partida etena dago St. Mary's Stadiumean. Medikoak orain Oriol Romeo hartatzen ari dira. Salisuk dagoeneko bere tokia hartuko du. Kolpe ikaragarria hartu dute biek alabiek. Indartsu sartu da Oriol Romeo errematera. Orain golaren errepikapena ikusten ari garenean. Bizkarra ongi hartu dio Zio Walcottek Alex Petxarromanik gerora ez du parkatu, eta hortxe Atletiken hirugarrena erdiraketa ona egin du Nico Williamsek. Bednarekek baloia bere atera desbideratu du. Hortxe duzue Jan Bednarek poloniarra. Partidak jarraituko duenean 80. minutura heldu gara dagoeneko. Luzapena izango dugu, partida etenda izan dugu minutu batxuz. Oriol Romeo berdegunetik kanpora da. 10 jokalarirekin arituko da Southampton. Íñigo Martínez, zelaiartiko marra pasadu ondarruarrak. Buru altxadu jokaren ekimena erabat aldatu du. Baloia Alex Petxarromanen bila. Ongi kontrolean Alex Petxarroman, eskerrez erdiraketa luze doa zuzenean Alex McCarthyren eskuetara honek presazeukan. Adiz zegoen Mikel Valentziaga erdiraketa. Zumarragakoak ez du asmatu. Baloia ondoko marratik galduko da. Ateko sakea izango du Southamptonek alde, eta Atletikek denboraldi aurreko 3. partida irabaziko du Jaun Andreok. Partida serioa jokatu dute Marcelinoren mutilek. Hortze zien euskaten sale zurigorriak posik zeuden. Aldaketa egin duenean Jasen Jutelek Olufugua zelairatu du Oriol Romeuren partez. Luze jokatu du McCarthyk. Burundu da arriskua Aitor Paredesek. Baloia zuzenean Salisuren oinetara. Stuart Armstrong atzea jokatu du Bednarekekin. Berri ere Salisu, Valladoliden Arrobian hasitako jokalaria. Jenepo eta Alex Berenguer nor baino nor. Barurantz egin du Jenepok. Jokoaren ekimena erabat aldatu du. Kontrolean ongi Jan Valeri Libramentoren laguntza duka. Buru altxadu erdiraketa. Arriskua urrundu nahi zuen Íñigo Martínezek. Ukabi ez egin du hori. Ezkietak. Baloia babestu nahian Alex Berenguer. Buelta erdia eman du Torinoen aritutako jokalariak. Baloiarekin jarraituko du Southamptonek. Nazantela ongi eman du buelta erdia, abantaila adirazi du Basbi jaunak. Olunfugua, Nazantela. Metroak aurreratu nahian jokalari gaztea. Jokalari aurkari zinguraturik zegoen Nazantela. Baloiarekin Unai Vencedor. Baloia pasatzen utzi du Iñaki Williamsek, txistua jo du Basbi jaunak. Ez dugu gehiagoroko denporarik izango. Hortxe dituzue Southamptoneko eta Atletikeko jokalariak elkar argurtzen. Gogoratu dezagun Mikel Vesgak 33. minutuan aurreratu dituela gaur berdez joan diren mutilak. Birja librek egin duela Utxetabikoa 42. minutuan. Walcottek estutu du markagailoak. Gerora Bednarekek bere atean egin du bukaerako 1-3. Gogoratu bihar Anfiletik arituko garela arratzaldeko 5:00. Ordura arte ondo izan Jaun Andreok. Asteburu ona izan bihar Anfiletik itxaroten saituztegu.